badakigu bada apur bat gehiago tere irastortzaren bizitzari eta obrari buruz. Orain, terek idatzitakoari helduko diogu zuzen zuzenean. Jarraian eta saio hau bukatu bitartean, tereren bi olerki entzungo ditugu. Biak gabeziak liburutik jasotakoak dira. Entzungo dugun lehendabiziko olerkiaren izenburua hause da. Ez dut nik. Olerki honen bitartez, tere irastortza, teoriko eta filosofoei zuzentzen zaie. Ustez oro jakintxu diren profesional horiei zer ez dakiten esaten die. Zer ez dakiten ez ezik, zer gatik ez dakiten ere aurpegiratzen die. Bestalde, olerkia benetan erraza da. Hasieratik bukaeraraino, arnaza hartu gabe ere irakur daitekeena zuzena ere bada. Esku leunez idazten du tere idaztortzak. Inolako aserre kutsurik gabe, itz joku zail eta gabe, haundina ikeria leporatzen die ustez oro jakintzu diren horiei. Entzun, entzun arretaz poema, gustatuko zaizue. Zuek ez dakizue zer den negar egin nahi eta ezin. Zer isilik egon nahi eta ezin. Ez, zuek teorikoek, filosofoek, beldurra diezue horrelako gauza txikiei. Zuek gauza hondien errainuen aurrean jartzen zareten filosofoa usartok, beldur diezue gauza txikiei.